Lagunak, beriain mendia pareztare ez dugula xaloa telebista gorkoan, Arbizu kanpinera hurbildu da, eta hemen plater goxo bat prestatu behar dugu. Beraz, ikuslentzule janarion maitale, ongitorriak denoi, Nafarroko janariak, saio honetara guazen, hasi behar dugu talanian. Venga, guazen! Eta Arbizun gaudela bertako ekoizle bat ezagutuko dugu, Ainara Goikoetxea Arbizu. Eskerrik asko gurekin ebaitiatik. Eskerrik asko zuei, gonbidapenagatik. Eskerrak honitz. Aizu, zuek haragi ekoizle zate, txerri haragi ekoizle, ezta? Hoi da, bai. Konta iguzu pixkot, zuek ze produktu dituzuen eta zer lantzen duzuen txerriarekiko? Bueno, gu gehiena txerri haragiak lotuta daun produktu guztiak egiten du, gehien bat principal txistorra egiten du. Bai. Igual ez daunena dena, txistorra modu, txistorra konbentzionala, pikantia, ekologikoen behi egiten du, eta hiru motatako txistorra? Hiru motatako txistorrak, eta jo horrekin batia, egiten du hiru giharra, egosteko txorizua, pate behi egiten du, txerri patia, eta horretaz aparte, pantzen urtean eta gintuen plater prestatutako platerak esan zon, txerriankak, tripakile, karrilerak, kodilua, eta pixkete egiten du, esan zon estebetiek, irugiarra tolako gauzak, eta jo, plater prestatuko. Zuek ekoizle izate eta baitere banatzaile, ez da? Bai. Erraiten duzu, hiru xistor mota dituzula. Alde batetik ekologikoa, betiko xistorra, eta gero pikantea. Hoi da. Ekologiko horrek zer dauka desberdintasuna betiko txistorrarekin edo? Txistorra ekologikoa egiteko, lehenik eta behin gode, zepaenekin zepaen dela Nafarroko kontxoa sartu gode, eta biai kontrolatzen di. Orduen jo, gui ekoizle guziek, behi haragilana, behi piperrautxana, behi batzu jana, ekologikoek izan dira, eta kontrolatu berrak hau ekologikoek izatea. Orduen, jazalidea ematen du, kontrolatzeko produktu guztiek helduela ekoizle ekologikoetak. Eta gero, dastatzerakoan edo zapore desberdin edo badago edo nola? Nik uste pixke finio dela, konbentzionala baino finio da. Igual behi daka gantz pixket gehiago, behi zaporean igual finio dela, konbentzionala baino. Gero erraten zu iruñarra, txorizoa, ez da? Bai. Eta hau zer denengo hau? Hau saltxitxak. Hau da ezpelete piperrakin. Pixkete pikante dakana, oso pikante puntu hori? Hoi da. Eta jo bestia da naturala. Naturala esan zon, ez dakana pikante gozta esan zon. Eta ike fantzen urtean eta gintuen produktu berri ez zela. Eta ongi? Gustatzen nahi. Arrera hona doka. Gero erranduzu patea. Nondik nora hasi zinten pateo egiten, Ainara? Kontu bada, enpresalduan nahi haituna eta amina hasi ziren hontan, jo amak seitu zuen, eta ama gazte zela, haituna eta amina bieldu zuen endaia lania uden. Orduan endaien ondu zen uda asko zen... Ume zaitzen, itxie garbitzen edo zena? Ondu zen txarkutei betien lania. Endaiako ondartzan, txarkutei betien ondu zen, eta bertan, txarkutei hartan pateiken zuen, eta nik ikasi zuen pateiken. Frantzin hori da, ikarrizko itxura da patek eta eitiko eta jateko. Orduan, han ikasi zuen pateiken? Eta guai eiken kiu, kampaina esan zuen basikoa dena, oinkueki eta brandi era. Erranduzu lehen atatxi eta matxi hasitako enpresa dela, orduan zenbat urte dara mazkizu lanean? Kalkuletzen du, eikun eta mila garrita sortzi genozko nuzien, eta ezkondu orduko hasi zien aratei beteki Arbizu. Jo aratei gehi pixkote aldatzen jantzen, irinera bien duzien urte pariak,
Eta jo txarkutei beten zuen, ama hasi zen, jo ama ezkondu zen aikiaki, aikia remontista izan dutakoa zen, remontia ziola amak ezkondu eta... Nola izena du aikiak? Zubeltzu bigarrena. Zubeltzu bigarrena, pas bira. Gaina baztangoeki debutetuta eta beti esaten du... Hemendik biali barko dugu, muixo handi bat, Bigarren partez gorentzile, beti esaten. Atxari eta Mari biek ere bialiko dugu. Eta ja bilek hasi ziren, eta bueno, jo bestelantei beten zuen Arbizun bertan, eta joia guai dela 10 urte poligonoen egin bene Arbizun bertan lantei handitu ginu behar. Eta, bueno, guai amataiki ardi jubiletu idode, beti itzelien dazkau hor launtza ematen. Laguntzeko? Oida, bai. Eta bestaldea urzei dazkat, aurrekin esto. Eta guai Josebak nahi bikoteaki seitzen dut, eta Joseba izen dua gehien bat produktu berriak biharrek oso berritzailea da, eta gauza dena biharrakatak. Orduan, 70 urte inguru dauzkazuen enpresak, eta orain pandemian egoera dela eta, bai, hasi izate berrikuntza batzuek egiten du, zure bikotea erraiten duzu ikagarri... Bai, oso berritzailea da, eta asko gustatzen da gehiago gauza berriek egitea. Sormen erabiltzen duela ikagarri horretan, eta orduan gogotu zaiola edo ikia prestatzea, ez? Dakan tresnei guzia jalantein, hasi zeneten txerriankak, barazki saltxan eta tomate saltxan. Hauek dira, ez da? Bai, jadola pres jateko. Ja, berotu eta listo. Hau berotzeko nola egin lehizke? Hau, o poltsa zabaldu eta eltziatien, o bestaldia mikroondasien pixket eta jo eltziaten. Eta, bueno, ja dau prest, ez dakaz ez gehiago... Deus gehiago nasi beharrik eta deus bakarra berotu. Alde batetik, txerriankak, barazkikin, tomatiekin, eta hauek? Tripakilek. Bai? Txorizo pixke edakilela eta pikante puntu bet. Normalian txekorrenak edo jaten dire eta kasu honetan txerrienak. Ez, tripakila behiana da. Behiana da. Behiana, jo ematen du txorizo pixket eta jo karrilera behiela txerrienak. Behi hau ardo beltzan saltxan. Eta behi berotu eta listo. Eta egia esan, eta jo kodilba guai azkeneko berrikuntzi zen du, hau izin berotu eta jaztare behilabien pixket biotu eta oso ongi. Egia esan pandemia momentuen atazien eta harrera honi iruditu. Harrera hitzona, ez? Uste minio hobi izan du dela? Uste minio hobia, bai. Bai, zen eta azkenean hainbat jatetxe itxita zeuden eta jendie seitu hartzen jaten? Bai, eta itxen jandu. Eta ongi jandu, zen eta gauzabek prestatuta aurkituta ikarrizko laguntza da, itxerailetu eta lantik handu zerren eta ine hoitea, zen eta txerrianka batzuek edo bertze hemengo tripakiak edo lan handi zeukate prestatzen. Ni bintzat itxen ez dakit, ez dut sekula zuk aldatu. Bai hasi da, itxenik behi gareien aminek eten ziku ben, behienak alo ikura, eta denborenakan. Eta guai egia esan ailatzen bihurtzen duzu, eta ia bazkaia prestakazu. Eta gaina zen olako bazkaria, ez zela bueltatako gauza bat. Ez, hau, bazkai goixo. Eta orain pandemian egoera zer nolako eragina izan da. Banatzeko zuen produktuak edo deitzen aldu jendia, web horri bat baduzue, zer nolako... Bai, web horria bakau, mutilosarbizu.es, normalien guai pandemia gareien eta egorean tan behien dula, jendiko txaitzen zuen fabrika, behi bien ditu goi produktuak, ez? Transportian bidez, behi bieltzen ditu. Behi partikularri zautzen dio, fabrika jatemalin maia de behi, bestalde herriko dendan hemen lonbrentxe makile aukera osteko goi produktu guztiek. Behi nabaiku dula, jendea behi etortzen dela lanteira ostia, eta bestaldea partikularrak txaitzen du, nun lortu, nun ez, eta behi entula bidalketa guai. Zuen gunean sartu ezkero barkatu, hor telefonoa zenbaki dago, eta dena zuekin kontaktua nahi hartzeko eta eskaera doitiko, ez dagoela bateria arazoak edazak. Ikusten duzu zer nolako produktua ditugun hemen Arbizun, eskerrik asko honitz Zainara, zuen produktua erakusteatik. Eta konsumitu bertako produktuak zen eta bikainak dire eta. Eta guzti haitu behar dugu orain, Arbizuko kanpinan, plater goxo bat prestatu behar duguta. Goazen! Eta bertako sukaldean gaudela nire alboan Iban Maia, hemengo sukaldari eta arduradun baitere, ezta? Bai. Egunon, eskerrik asko gurekin egoitzetik eta onartzetik zure txokoan edo? Bai, egunon. Konta iguzu gaur pixkoat ze plater prestatu behar duen?
Pues, bira, gaur prestatuko dugu ardilla, ardikia, egingo dugu ardikian gixatu bat, pixka bat sukalde fusio batetan ondo oinarrituta. Ze guk badugu hemen sukaldari, ni sukalde burua naiz, baina nire ditut zorionez sukalde laguntzaile oso jende ona, eta orduan nik egiten dut beraiek dakitena eta nire dakidana pixkat uztartu. Bai. Eta orduan, kasu honetan, gure filosofia lanerakoa izaten da bertako produktua oinarri izatea, baina hori erranduten bezala ez, fusionatuz, ikasiz berzikin, eta orduan egingo dugu gixatu bat ardillana, baina emango digu toke bat arabiarra. Ardiki gixatu, ardi hemengoa, ardi latxa. Bertako ardilla, baina toke arabiarra emanez. Baizu, zu emengo nagusi, ni zure pintxe laguntzari, venga, erran, zertan hasi berdugun lan, eta zein berdugun, Pues hasiko gara, orduan, guk egingo duguna gaur izango da, nahi baldin baduzu hasi, egingo dugu ardilla ja puskatuta dugu, eta botako dugu gatza pixko bat, eta ondotikan ja olioa, dena bertakoa erabiltzen saiatzen garenez, olioa nafarra, eta egingo dugu ja kazulara bota olioa, eta ardikia markatu erraten dugu. Bate piper beltzerik hando botatzen duzu? Piper beltza ere bai, botako dugu, gatza eta piper beltza. Erki. Hori da. Dena ezurra eta dena kendua, ez da piper beltza ere bai? Hori da, ezurra kendua. Hemen kentzen diogu ere ezurra, guk ardia osorik ekartzen dugu, garbituta, eta ezurrak eta dena kentzen diogu hemen, eta gure gustora. Bai, ahitzongi. Orain botatzen duzu hemen? Ez, botako diogu ja hemen. Zerratik egingo da ez? Ez, hemen txe, egingo dugu sua martxan jarri, olioa bota, eta pixkoat markatu. Pixkoat markatuko dugu. Zer jazten zu, su fuerte batin, gainkoa pixkoat markatziko eta barrengoa esamur. Hori da. Orduan hartuko dugu paleta bat, horrela, eta honekin ingo dugu, behin olioa berotua dagoela. Orduan bota eta jazta. Orduan bota. Zu noiztik antzode, hemen, arbizti kanpeinan lanin? Bai, pues, oain txeingo txut 2 urte. 2 urte hemen nagoela bueltaka. Bai. Zu Ta. berez, lesakara zara? Bai, eta zu beratarra ez. Nun juntate eta, Bai, Arbizuko kanpinan. Hori da, Arbizuko kanpinan, beratarra eta lesakara. Bai. Bueno, zuk erran, noiz agon? Bai. Bai, pres? Bai, pres. Pixkot espetuko dut? Ez, bota. Bai. Hori da. Eta hau egingo dugula, markatuko dugu pixka bat, eta gero ja ateriko dugu hau ja markatuta, eta ja botako diogu tipula, bertze osagaiakin hasiko ginateke. Bitartin egin dezakegu zer hor, eta nola? Gaur ekarri dut dena puskatuta, orduan errestu dugu lana. Pintxeantzat eta denantzat. Zein behar dut, ardu edan hilate? Bai, hola da, hau, eta itxo ingo dugu deus ere, honek gutxi behar du, hau erabiliko dugu ateitzeko, eta hola, Hemen Arbizu kanpinan, plater honetatik aparte, zer gehiago eskaintzen duzu hurbiltzen denari edo? Bai, guk eskaintzen dugu, eskaintza guria da desberdina pixka bat, egiten dugu eguneroko menua, egiten dugu asteburuko menua, hori egunez, bazkaltzeko, eta afaltzeko egiten dugu pixka bat denetarik, pizzak, hamburguesak, pikatzeko gauzak, sandwichak, plater kombinatuak eta arrasanera. Orduan, desberdintasuna egunez edo gabaz, izango litzateke menua ez lehokela izanen gabaz. Hori da. Eta berez menu horretan edo, lehendabiziko bigarrena eta postre bat, postreak ere zuek egindako dire, denak, eta saiatzen zate beti bertako produktuekin lan egitea, eta alik eta hurbilenak izan daitezen, ez da? Ezautzen dituzue ekoizleak,
Hori da, Eta hori da. horrelako harreman hurbila edo izateko zen, ez da? Hori da. Hori da pixka bat gure sukaldaritzaren printzipioa. Niri gustatzen zait horrela itea eta horrela ari gara. Ekoizle gehienak hemengoak dire, eta, bueno, esnekia, gaztakia, haragia, arraindegia ere hurbilekoa, bueno, pixka dena, olioa, barazkia, dena. Dena bertako izan da dira. Bai. Orain ja pixko markatu dela, orain atera, ez da? Hori da, ateriko dugu, pixko bat, hola, ez da konbeni ere sobera kontzia, Idortu egiten da, Hori da, idortu eta gauzoiek denak ekiditeko, egingo genuke ja ajeri ardikia, eta guain, oliu hortan bertan. Zein pasatu dizut, hauek edo hauek? Igual botako genioke tipula. Bai. Eta tipula utzi pixka bat hori da, potxatzen. Vale. Utziko genuke. Orola bota? Bota duzu gatza baite edo? Ez, oain utziko genuke hola pixka bat potxatzen. Oneri oain hau potxatzen denikan, gehituko genioke hau, eta gero ja espezie guziak. Beno, Iban, tipula potxatzen den bitartean, konta duzu pixkoz espezia ditugun hemen? Bai, lehen komentatu bezala, pixkat ukitu do fusio arabiar hori emateko, hemen dugu espezia desberdinak, eta hemen dago, hau da kurkuma, hau da piper hautsa, piper beltzan hautsa, hau da jengibria, hau da rasalanut da... Nuez moskada da horrelako zerbait? Ez da, arabiarrak erabiltzen duten espezia bat, da espezia desberdinen nasketa bat. Orduan hemen dago kurria, dago kurkuma, daude espezia desberdinak. Hemen dago kanela hautsa, hemen dago azafrana, eta hemen dago kanela makiltxoan ere bai. Orduan, hauek izango ziren espeziak lagunduko diotena ardikiari egosten. Aitzongi. Bueno, oain ja behin potxatuta tipula eta hori, egingo duguna da ardikia gehitu kazulera, eta zuk hartu espezian bandeja, eta gehituko dizkiogu ere. Ni zure atzetik. Vale. Venga, bas. Erki. Hori da. Hor botako dugu ardikia. Oain botako dizkiogu espeziak, orduan... Edozein berdin dut botatzen dut? Edozein, bai. Batzutan botatzen dizkiogu batzu, bertzitan bertze batzuk, kanela botatzen diogu bukaeran, baina, bueno, hasiko ginen kurkumakin, kurkuma bota. Kurkumak zer ematen dio doze? Ba, ematen diolako toke... Zaila da saltzia bere zaporea, hitz berezia da, hitz singularra, baina toke goxu arrango nuke. Gero hemen izango genuke kanela, kanela ere bai botako diogu, kanela hautsa. Gero... Arabiarrak ardia eta bildotxa eta unitz. Haunitz. Gainera gu dugu hemen sukalde laguntzailea, gero hemen dago Zara. Zara agurtuko dugu. Agurtuko dugu. Horatzean dago. Bai. Eta berak egiten du aritzongi. Seguro bai, ardikia, hola, latxakin etzen inoiz aritua, mino bertzikin bai. Bildotxakin eta batez ere. Eure bildotxa handigua bai erabiltzen dutela. Handigua bai. Eta orduan ja dena bertan dugula, naziko genuke, utziko dugu pixko bat hola potxatzen do erregosten. Urbildu dira. Bai. Oain hartuko dugu salda pixko bat, ardila lehenbizi hemen ardikian sobrakin egiten dugu salda bat, salda pitxerra handi bat, eta erabiltzen dugu gero gixatuari gehitzeko. Orduan gehituko diogu oain.
Eta horrela emango diogu orain zu bizian Bai. edukiko dugu egosten Ute pixkat, eta ezta? gixatzen. Hori da, ura Ederki. reduzitu arte. Guk egiten duguna da salda, lehenbizi ardikian sobrakin salda batein, areri gehitzen diogu, gehitzen diogu oiua. Ardikiari gehitzen diogu oiua, ardikian sobrari, Bai. oiua, tipul batzukin, taporruakin, Bai. eta egiten dugu salda bat. Salda ura uztu, grasa kendu, eta gero hori da gehitzen digun salda Bai, honen. zeren eta ardikiak grasa unitz dauka, eta orduan hori iken dezoken du. Hori da, Eta hori da, hori da. garbigo edo horreri Hori da, hori da, juntatu edo. hori da. Bale, urrengo pausua zein izango litzateke? Ordu bat utzi behar dugu hori, ezta? Hori da, hori da. Irabiten? Hau utziko genuke, oia normalean edo kazul normalean utziko genizkioke 2 ordu, eta bertzin baldin bago oia espresan ordu bat, Ordu bat ez? edo horrela. Orduan, hor utziko genuke, gero grasa kenduko dugu, eta azken pausotan ja sartuta berriz ere martxan jarri, eta gehituko genioke almendra eta Hori izango litzateke azkenko azkenko pausoa. puntua hori, Almendra eta okana pixko bat. Nasi. Nasi. Ba, espetuko dugu ordu bat, eta bagatoz, hau ja puntu dagolikan, Ederki. gero izan jenduko azkeneko fase hori edo, Ederki. bai? Venga, pues, espetu ordu bat. Bueno, pues ja bukatzen ari garen honetan, eta lehen aipatu bezala nola gure plater hau da hemengo bertako ardilatxa, mino Marrokosko ukituarekin edo arabiar Era, ukituarekin. ezta? Bai. Orduan zarak berak botako dio almendra eta okana, eta ja bukatuko dugu. Beno, Iban, ardilla hau bere puntun dago, behin dena egosi eta puntun dagolikan, orain plateran jazti beltzerik itzaigu erlitzen, Bai. ikarizko saia du, Ona ez? Bikaina, Bai, bai? gustatzen zaigu bai. Aite ditzona. Hori da. Orduan, oain falta zaiguna da, erran duzun bezala plateran jartzea, mino guk plater honeri, ardikia izan ere protagonista nagusia, batzen dizkiogu pare bat kontutxo apaintzeko, eta zaporeak ere hobekiko joateko, bai digestiorako eta baita paladarrantzat ere. Eta eurek bai zaintzen dute aitzaunitz hori, ezta? Aitzaunitz, irautz. Guk ez dugu igual hainbertzeko itxura gauzeetan, ez? Bai, gero eta gehiago igual hartzen ari Bai, gara. orain ari gara, Hori da, hartzen hori da. minon, orain arte ez egunak ziren edo hainbertze gauz, eta orain bai, Bai, eta gaina bota dizkigun espezia batzuk horretako lagungarriak dire eta... Aizu, orain espeziak eta komentatu dugula berriz ere, jendia bai usatzen da, dastatzera edo probatzera platera edo kostatzen zaigu oraindikan hainbertze espeziakin entzuten dugulikan zeo zer probatzea. Dentik dago, mino bai kostatzen zaiola jendiari, batzutan etortzen da, eta erratu, espeziakin eta ez du eskatzen igual, egia da, platera hau gure jatetxan jartzen dugula, hartzen dula jendia, eta probatzen duen jende guztiak erratu dula, jo, ez nun espero olako bat arrautzia. Sorpresa bat dela, ez da egola bai sumatzen dela badikile espezia, baina ez dela espeziari protagonista. Hori da. Ez dela nabarmentzen. Hori da. Ba, venga, Iban, zuran zer nola egiten den? Bai, eta bueno, guk bi gauza jartzen dizkiogu neri gehitzen dizkiogu. Bat da, tapenadea do deitzen dena dela azeituna beltza, alkaparra, antxoa eta limoiakin egindako krematxo bat. Oain egingo duguna, hemen ditut osagaiak. Orduan, hemen jartzen diogu azeituna beltza, jartzen diogu alkaparra, antxoa pare bat, hau ere saiatzen gara bertakoa izaten, eta azkenik limoia. Limoizuko pixko bat, gatzik ez du behar, antxoak badu nahikoa. Eta olio pixkot? Eta hori da, eta olio pixko bat. Hori da. Bota pixko bat, hori da, bale, ongi. Orduan, guk egiten duguna da, nastu, turmisakin trituratu.
gutxi dagonez, oain, ez diguzten ongi birrintzen, bai, bota pizko bat olioa, pizko bat, hori da, limoi pizko bat ere bai, hori da, bale, bai, ahi zongi. Hola, ingo benuke. Bai. Zigan, gero emente lesakarrak eta beratarrak ez dela ongi moldatzen. Hori da, bira, hemen, ze proba ona, Moldatu eta ongi moldatu. Hori da. Bale, holaxe, hola bukatuko benuke. Bai. Eta, oain, bukaera ematia faltako zen, orduan, hau jarriko diogu hemen, plater nagusiari, eta gero Arabako patata ere bai, egiten dugu, prejitzen dugu, eta modu berezi batin jartzen diogu txapela bezala. Orduan, utziko hor pixka bat prejitzen, eta oain ateriko dugu ardilla. Ardilla jarriko genuke erdilan. Bai. Nezu pixko taltzeatze edo? Ez, hola, ongi da. Bai, pixko bat. Hola, raziotxo bat. Bueno, hau utziko dugu hor. Raziotxo bat. Olioa eta kurkuma eta pixka bat badu hor ageri zaiona guk egiten duguna normalin da olio hauek eta pixka jetxi. Baina ateri zaigu horrela, mino guk ja tipula potxatua dagoen eta kentzen diogu olioa. Zuzeneko gauza hauetan horrela ateri da, mino. Eta jarriko genioke pixka bat krema hau lagungarri eta gainera hauek pixka bat ozpina eta duen ozpinakin eta hori laguntzen du digestiorako eta ardillari joaten zaio ahitzongi. Orduan, hemen edukiko nuke, patata. Hemen ekatzen du platera. Hori da, patata. Eta horretarako gatza edo behar duzu? Gatza pixko bat botako dugu hortxe bukaeran. Bai. Eta patata... Ze pinta daukaten patata hauek, behira? Patata berria, arabakoa, aiz goxua da patata hori. Behin plateratu dugula eta orain probatzen besterik zaigu ditzen. Zuk erran uneri ze ardo, ze garardo, ze sagardo, ongi doakion. Eta horrekin joan gara jangelara, bai? Ederki. Bueno, pues, guazen eta dastatu behar dugu. Erraen dizuet zer nolako zaporea daukan gaur lesagra eta beratarratek egindako arabiar puntuko platera honek, ez da? Hori da. Guazen. Arbizuko kanpineko mahai batin gaudela, konta guzu pixko bat Iban zer aurki dezakegu eta zer eskaintzen duzuen hemen kanpinan. Hurbiltzen direnei eta zer etxeak, zer bungalau, zer daukazuten hemen. Bai, hau da Arbizuko ekokanpina da, orain dela 10 urte sortutakoa, eta hemen daude dago bungaloak, daude mobil homak alokatzeko, gero daude binkak deitzen zaizkion etxe txiki batzuk, Europako iparraldeko ereduari jarraituta egindako etxe bizitza batzuk, orduan hemen aurkitu dezakezu dentik pixko bat alokatzeko eta egotzeko. Eta zuen berezitasuna ekokanpina dela edo, horrek zer nahi dorran? Bai, horrek erran nahi du da pixka dena inguru giroarekin eta naturarekin eta behar den bezalako orekan eta jasangarria den eredu batean, ez? Dagola eraikia kanpina, ez? Hemen gauden, jatetxea eremu hontan adibidez, lastozko paretak dira, daudenak, gero aislantea ere, galtza berrerabilekin egindakoak, dena, ez, hemen ikuste dezakezu inguru guztian, errota txiki batzuk, kanpinari argindarra ematen diotenak, baita plaka batzuk ere badaude, eta pixkat hor filosofia horrekin. Hori zeituz edo, ez da? Eta orain ingurua edo erranduzula, zer nolako paisaia duzuen hemen? Ikaragarria, ze mendi dauzkazute hemen? Bai.
Bai, justo kanpinak du hori, ez, ingurune privilegiatu bat, hemen dugu, hango aldetikan hasita Urbasa, Handia, San Donato, mendi tontorra horratzean, dena babesten, eta gero bertzealdera joan eta Aralar, Aizkorri, dena inguru giro paregabe batean, eta hori da arrautzen duna jendeak hemen, ez? Men kirolare egin daitekela, aukera honiz badagoela oinez, biziletaz, zaldiz, eta hori dena pixkot disfrutatzeko edo badagoela aukera, ez da? Bai. Horretaz aparte, gaur indeko flatera hemen. Bai, flater goxua ematen du, bai. Probatu harko dugu zer. Bai, igual bai. Unendako lagungarri, ardo bat. Bai, ardua, egia da ardo pila bat daudela, desberdinak diren ardo pila bat, baina guk hemen erabiltzen ditugunen artean plateroreri nik uste dut hau ongi joango zaiola, nortasunezko ardo nahiko errango genuke lodi bat, ardilarentzat, eta nik gustoko dut ardu hau plateronekin. Inorrieta bat, inorrieta beltza. Hori da. Gorputzakin den ardo bat, ez da? Hori da. Orduan, zerbitzatuko dugu ardoa, eta probatuko dugu gaur zuk egindako platera, arabiar puntu horrekin. Aber zer iruditzen zaizuen. Eskerrik asko. Bai. Nola ez, jo, usaia bikaina dauka. Zuk ez duzu probatzen? Nila probatu dut. Ez du, ez dela somatzen inundikan ere espeziak. Ez da, hola, hainen adierazgarri do, ez da somatzen, ez? Ez da. Aitzei suabia. Bai, toke ukitu bat. Bai, somatzen da pixkot, baina ez da horrelako zeo zer jaten duzulikan, eta ze espezia guztua da. Ez da horrelakorikan, ez? Aitzei suabia, ez goxua, eta ardilere, aitzei xamurra, eratzen da. Gero azeituna eta beltzekin egindako nola erran diozu? Zeukala izena? Deitzen zaio tapenade, krema tapenade. Azeituna beltza oinarri duen krema bat. Eta hori haragikin jateko edo bertze gauzekin ere bai? Bertze gauzakin ere bai, arraiakin edo seguntza arraiakin edo... Aizu Iban, eskerrik asko nitz, gurekin horrelako platera prestatzeatik. Bai, zueri. Topa? Bai, lesakata bera ez? Bai, hori da, lehen errandukuna, Gero errazatela gaizki hartzen dugu elkar. Hori da. Eskerrik asko nitz, Iban. Zueri. Eta zuei, eskerrik asko nitz, horre gotiatik, berriz ere hemen egonen gara, bertze Nafarroko janariak saio berri batekin, bitartean ongi izan, eta bizi, aio, aizu. Zema, Josembi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.